Ederto, ingo dugun... Zer da, gorritxoena, ala? Zukua gorritxoen txar. Baina hau gehiagi da beraren txat, ezta? Gauza bat egingo dugu. Botako dana edalontzi apurua txikiagoan, horrela diferentzia ez dago ikusiko, eta soberakoa nik eango got. Ikusiko zuen. Horrela egingo dugu, eta berak ez dauna barituko, ikusiko zuen. Horrela botako dugu. Erto. Eta listo, soberakoa niretzat. Bueno, igual... Beste baten botako dugu, bale? Igual apurtxu bet txikitsuago eta soberakoa niretzat, eta listo. Hoize, horrela. Erto. Primeran, eta sobera. Ze? Bueno, igual txikitsuago batean botako dugu, eta ja soberakoa niretzat gatuko da, bale? Orduen... Baina... Zelan dau posible? Bueno, gauza bat ingo dut. Hau gordeko dut, eta horrela utziko dugu, eta ez esan ezer gorritxori, bale? Ibano, hala, agur!